Bueno, ongi etorri, Euskal Herriko Itzulia pasata, hemen gaude berriz ere Txirrindulariak web saioarekin, eta Euskal Herriko Itzuliko protagonistak ekarri nahi genituen gure saiora, eta bertan dugu aste honetan Unai Iribar Jauregi, Kerfarma taldeko txirrindularia, eta astero bezala berarekin solastuko dugu, ea kasu honetan noski Euskal Herriko Itzuliak izan duenaz, eta baita ere nola doan denboraldia, bigarren urtea dugu Kerfarma taldean, eta guzti hau Laboral Kutsari esker, eurek babesten baitute gure saioa. Unai, kaixo, egunon, eskerrik asko hemen egoteagatik, eta lehenengo galdera arraza da, denek egingo dizute aste honetan, nola jundea Euskal Herriko Itzulia? Bai, kaixo egunon. Gogo handikin izkion karrera bat zanez, azkenen etxeko karrera ez, eta beti ilusio handikin iten dezuna, prestakuntza aldetikan dena ondo juntzan ez, denboraldi hasieran egia da lehenengo karretan, molestia muskular batzuk tarteko ezin izan dula nire euneko eman, baina gero Andaluziko itzulia bukatu osten deskanso bat hartu nun, lesio ontatiken ondo errekuperatu, eta entrenamentu bloke oso onba sartu nun, Euskal Herriko Itzuliai behi da, baina negutik hande begiz jotarnekan karrera bat zanez, oso markatutako karrera bat zanez, eta azkenen entrenamentu guzti horiek, prestakuntza horiek, azkenen bere fruituk eman ditu eta gila esan oso guztu alde hortatiken. Esaten zenuen, Euskal Herriko Itzulia, ez zindugu astu indurain sari nagusia, horragian sorte txarrak topo egin zitzaizun, eta okertu zitzaizun amaiera indurainen, baina orokorrean aste hona izan dela esan dezakegu. Bai, hoi da, ilusio handikin etorren, esan dizuten bezala, prestakuntza oso ondo juntzan, eta indurain itzuli aurretiko aste hortan, nire test txikik hemen initun eta ikusi nuen, azkar nindoala, baina, behin karreran jarri arte inoiz ere ez dakizu benetan ze puntutaino jungo zan ondo ez, azkenen karrerak jartze zaitu bere lekun ez. Eta, indurain sarin pixanaka karreran sartzen jun nintzen, gero ez da sentsazio hobek bilatzen karrera aurrea junala, eta, bukaerako zati hortan egia esan oso ondo aurkitu nintzen, eraulen gora, nire protagonismo puntutxo bat eukinun, gero, esan dezun bezala suerte txarroi ez, Ibarrako azken jeitxieran, gurpila lertu nun, eta momentu hortan martxan ezin nun segi, guztiz jantan bukatu behin nun, eta Shimanoko kotxea aiatu arte alako baten eta errepostoko bizileta bat utzi arte, bertan juntzien ere aukera guztik, eta horrezko postutan sartzeko aukerak, baina errendimendu horrekin gatu nintzen, karrerako momentu garrantzitsutan bertan aurre neola, eta horrek itzuliei bida konfiantza handia eman zian ez, eta gero itzulin egunez egun gauzak onduiten jungea, bai ni pertsonalkita bai taldea, kolektiboki, eta horrek eman gaitu nik ustet itzuli bikain bat itea talde guztiak ez. Indurainen, erakusi zenuen, esan dugu sentsazio bikainak oso azkar zinela, baina ez dakit horrelako amaiera batekin sorte txarraren kontua da. Ez dakit amorruak gain hartzen dizun, edo txirrindulari profesionalak kapazazarete esateko, lasterketa garrantzitsua da, Euskal Herriko Itzulia eta gero importantetarikoa urtean zehar. Sentsazio onak izan dira, eta bestea sorte txarra gertatzen da, eta pasatu behar da. Bai, egia da nere lekua erauleko zona hortan zeola ez, eta bertan ere lana bikain beten nula, eta bukaera behi da, Pau Mikelen baza hori genekan, eta batez ere, behin Pauek erauleko mendate hori pasazunen grupon eta Ibarrako repetxo horta aiatu ginanen, batez ere bere baza eginen jolasten talde bezala ez, eta ez bana oso oker, amarretan sartu zan, amaikagarren, bertan egon zan ez, uste eta amargarren bai intzula. Asi que, amarretan sartzea taldeko txirrindulari bat ere emaitza ona da,
eta batez ere hori gelditu ginean ba ingenun talde lan bikain horrekin, nik pertsonalki ba sentsazio horiekin gatu nintzen, ere lana ondo bete nula, eta bueno, azkenen pintxazoi gora bera, ba, gauzak asko ere ez zituen aldatuko, ez dakit, 15-20 postu bat itetikan, ba ez dakit pixkat atzea goitea, baina bueno, bateze momentu hortan gehatzezea dituzunankekin, eta gero horrelako aste bat datorrela gainea, ba horrekin gatu hartzea ez. Euskal Herriko itzulean ja sartuta, lehenengo bi egunak lasai ez, baina bueno, arinagoak izan ziren, Erlojupekoa eta Logosako etapa, batez ere lasaiak aldaratuta Gipuzkoako etapak ekarri zuenarekin. Bikain ezagutzen duzun ibilbidea, baina seguramente ez duzu hainbeste sufritu errepidagoetan inoiz. Bai, hoi da, lehenengo bi egunak, lehenengoa azkenen Erlojupeko individual bat izan zanez, 20 minutuko esfortzu bat izan zan, bigarrengo etapa Lodosako esprinak aigizeak etzun inungo presentziaik ikita etapa nahiko lasaia izan zan, naiz eta 3 kilometro faltako eroriko hortan oso gertu ikusi nun egia esan. Peio Bilbao beraren gurpilen ijon eta larri pasan idun eroikoa ebitatzeko, eta bueno, oso ikaia dutu ginen hemen Gipuzko etapa, ilusio handia itezian etapa bat ez, etxeko karreteratatik, eta bai, denak azkeneko bi muru hauen hitzetan zeuden ez, gaintza Lazkamendi, eta nik abisatzen nien, aurreko parte guztia ere oso gorra zala Alkizako eta batez ere Santagedako pasoi ez, azkenen Santageda oso gutxi pasatzean portua da ez, hemen itzulin, hemen ingurun baditeu bai Urraki, bai Santageda, Errezil, hemen Tolosalde eta Azpeitiko zonalde hortan baditeu portu luzegok ez, eta oso gorrak, eta benetan mina nahi bada, ikusi izan bezala min asko iteko portuk diela eta ala izan zan ez, etzan eguneko ilesaldik etzan izan, une oro, grupok iten zijoazten, atzetik aurretik, berriz itxi, baten interesan alde, bestean kontra, eta bai, izan zen eliminazioko karrera bat, eta Gipuzkoako etapa honen atzetikan gainontzeko hiruak etzien gutxiagoko izan ez. Gipuzkoako etapan, behaseinen bukatu zena, askorako eman zuen akaso azkeneko biribilgune horrek, baina erakutsi zigun golturra bere horretan jartzen denean, protein taldei oso zaila egiten zenzuela zuen tokia egitea, baina agian telebistan protagonista izan gabe, bai aritu zinela hor, aurreko multzoan, aurreko taldean, eta hori asko da zu bezalako talde eta txernori batentzat. Bai, egun horretan goatzen naiz Pau Mikelek hasieratiken kriston exhibizioa mantzura ez, telebistan ikusi askotan telebistan ikuste eztan lan hoi ez, iesalditan eta grupotan sartzeko hasieratiken talde guztitan beak presente zeon, eta kriston exhibizioa emantzun egia esan, Santagedako portu arte, eta hor bai karrera 1000 zatitan hautsi izan, eta Ibanko botanik bertan kortoi pasatzea lortu genuen, eta gero bion arten oso ondo moldatu ginen ez, beti bat edo besteak sartzen, itezan kortetan sartzen atentoten, eta lehenengo gaintzako muroi pasatakon baintzala korte esanguratsu bat ez, liderrak, Xesmanek, momentuko liderrak atakatuzun, atzetikan diatean nintzen grupo bat sortzen nahi behar izan, eta azkenen Lazkaomendiko lehenengo maldakarte eman ziguna ez, eta nolabait karrera beha ere jaken jarri zuena, ze Lipowitz ere sartu zen, Blasofen laguntzakin, eta guai pixkator harrapatu zion korte horrek ez, eta Movistarra ere bai ez, eta azkenen guk Kerfarma bezala, hasieratiken hain lan ono egitea, hasierako kortetan presentzia ukitzea, eta gero Ibanko bokintanekin horrelako hain maila handiko talde baten bi txirrindulari ukitzea, gaina egunero ez egun hortan bakarrik, egia esan oso kontentu eta oso arroeteko moduko karrera ingenun
ez bakarrikan beha zeinen, baizik eta gainontzeko karreretan etapetan bai, ez? Horrelako etapa, eske gogorra, eroa, denetarik izan zuen etapa horrek, baina horrelako etapa batean, ez da oso gogorra izan, hankak arinago edo goxoago sentitzen dira txirrindulari egin zaituen errepideak zeharkatzen dituzunean. Piskat, goxotasun horrekin hartzen zenuen etapa hori. Ez dakik, goxotasun horrekin motivazioa handian ekan bai, baino baita ere terrenoa ezautzeak asko lagundu zian, ez? Nun sufritu nunez, nun gordeal nun puntutxo bat, banekin, ez dakit, igoera, ez dakit, Santagedako igoera hau ez, lehenengo 4 kilometro diela, gero, ez dakit, deskansilloa dakazula, berriz zatigorragoa datorrela, eta hola portu guztitan, ez? Jeitxierak ezagutzeako nere bai, kurbetan gehiago arriskatu edo ez, beti laguntzeizu ez, eta batez ere nun bukatzen dien gainoiek eta sufritzeko kapazitatea ez. Horretaz aparte, noski jende ezagun asko, familiarrak, lagunak karretera baztarren itun, eta horrek ere motivazio estra bat hola ematen dizu ez, eta gaina karrera zetorren bezala dena aurpegiz aizitzegula etortzen eta oso karrera ona eginela iten, indikan gehiago motibatzezea, protagonista sentitzezea, eta baitare pentsatzezu aurretik indezun lan guzti hortan, eta holako momentutan atea bardiela argitara, eta hortako entrenatzezula ez, eta holako etapa honak atatzen zizun, gero oso arro sentitzezea, eta gero denboraldi baten bai, gero bueltak emate izkiozu baitare burua, ez, nola momentu bakoitza etortze izkizu, rekuerdok da hola, eta gila esan oso rekuerdo politia aukiko, bizi guztiak olako etxeko etapa baten, olako papera aukitzagatik eta etapa hona itagatik ez. Horrelako etapa baten ostean, nekatuta zinetela danak, lehartuta asko, ibilbideak laguntzen zuen horrelako etapa berdintxu gehiago izatea, behasendik ateratzen etapa markinara bidean ere gogorra zen, batez ere hasiera partea hor eitza udana, gero angiosari gozen duten eta mundiketa. Azkenean itzulia batez ere bigarren zatiktik aurrera ez da bat ere erraza izan. Ez esan du bezala, azkeneko lau etapa hauek oso gorrak izan dira, inungo geldialdi gabe, eta baita ere txirrendulariokin dugu ez, oso gorra itzulia ez, esan du bezala behasengo etapa honetan zanengo inungo iesaldik, bigarrengo, lauko bloke hortako bigarrengo egun honetan ere 80 kilometro edo izan ziren iesaldien arte, eta kalitatezko ze iesaldi intzan egun hortan eba, eta eskigoatzen naiz ja nik uste sartu ziela, hainbeste tardatu zen iesaldi egiten eta hain leherrin da sartu zian, etzula bidea hain, ze berez maila hortako iesaldi batek bidea iteko moduko iesaldi bat zan ez. Gernikako etapan ebai, Benjilik kiston exhibizioan bantzunez. Gernikako etapan, esan behar da, iesaldian zeuden guztiak turreko etapa baten garaie diala, beraz horrek erakusten du zer mareako iesaldia zen. Etziala egonolako iesaldik, eta gero atzetik bai, nahiz eta iesaldin ez ginen sartu pelotoiak, fila indian junda, pelotoiko guzti sufritzen eginen ez, eta bata bestekin esaten baina noagoaz, abiadura honetan, da gaina iesaldiai denborik kendu gabe ez, baina bai, egun hortan Benjilin exhibizioa kistona izan zen ez, gutxitan ikusteian oitakok, gaina azken urtetan askotan behak iteitu olakok, kasualidadea ez, beti behak iteitu, eta azkeneko etapa urterokoa ibarrekoa, rekorridoa beha ere oso gorra zan, desnibel askokin, portu oso seriokin, eta hor, ia txerrindulari baino karreterak behak intzun gorra ez, askun. Eta txerrindulari ekiten ez gorra, depende azurki. Egun hortan ja nik uste indarrak oso justu zeola aurreko 3 egunakin, eta gauza hondi egiteko indarrik ere etzeon, eta horretik azkeneko isuako paso arte nolabaiteko kontrol bat egontzan pelotoien, eta etzan azurkitik eneok rabelinetik karrera lantzatu hemen Gipuzkoako etapan gertatu zen bezala ez. Erabaltzen hasi aurretik galdetu dizut, esan dizut, harritu gintuela bizkatzu sailkapen nagusiko postu hon bat zenekala hor defendatzeko, eta hor egoteko, eguneko iesaldian sartzeko aukera ikusi zenuela eta bideratu zenuela, iesaldian sartu, Krabelin aurrean pasa,
apostu arriskutsua inkluso, ez? Bai, etzan hasiera bateko asmoa, ez? Taldetikan etziaten olako aginduik eman, gillo, sailkapen orokorrai behi da, postoi aguantatzea zantan nolabait, isuako bigarren igoera horta hobenekin iristea eta hortxeitan ere esfortzuiko bena. Baina, azurki jotzen eginenen, ondo kokatutan ijon, ikusten nintzen ze jendea izan saltatzen ilesaldia, ikusten nun pelotoiak itxi naizula eta momentua zela ilesaldia aurre ateatzeko. Ikusten nun talde majo bat aizala ateatzen, maila handiko txirrindularikin. Eta momentun sentitu nun zehoz ezan, ez? Azkenen, zuk ez dakizu gero Krabelinen nola lantzatuko zen etapa, talden batek hankaz gora jarriko zuen eta bete-beten oso indartsu pelotia mila zatitan hautsiko zen edo ez. Ekaitz arriskoa ere bazeo, karrera bea ere aldrebestu altzuna. Eta holako urrupa handi baten, ez dakit, momentun sentitu nun aurrea jutea, baina beti ere polita da ez. Etxeko karrera, Eibarreko karrera, etapa ikoniko hortan ez, aurretik anibiltza eta momentun sentitu nun zehozo izan zen. Aurrea botan nintzen, hausart, eta tola juntzan ez. Gero egia da, aurreko eguneko nekekin eta enulan ere hasiera batetik nintzela ondo aurkitu ez. Hasi nintzen esfortzu maksimo egiten eta enulan ere hankiko benak enitula aurkitzen eta momentu txarra pasan itula, bai azurki koronatzeako momentun eta Krabelinen zehar, hor nolabait trabako hasi baino leno arnaz pixkoat hartu nun, ondo jan, ondo edan, atzetikan pelotoia handiak harrapatu zian, eta nolabait, berriz ere gorputzain nolabait buelta manion, ez guzti baino sentsazio hobek aurkitzen hasi nintzen ja zean karabietan gora ez, eta gero isuako igoera solido bat inun, nun hobenek kenduta ez, bigarrengo talde txortan aurkitu nintzen, ez ginen ibili urruti ez, berriz ere Lipo Bitzekin eta Xesmanekin sartzeko hor, nire talde gideko bokerai beran Eibarren erorik horrek harrapatu zion eta behakin biok batean aurkitu ginen, eta ez ginen izan urruti ez, kotxe artenan izan ginen, baina behin ja markinatik enatea ginen trabakoako karretera zabal horta eta filea kotxe eta moztu ziguenen, eta nola biteko kolaborazio falta bat izan zen, jendeare atzetikan sartzen hasi izan, eta hortxe bukatu ziren berriz aurrea juteko gure aukerak, eta nola bait. Metaino aiatu, eta Ibanek lehenengo hogeietan sartzeko helburuoi betezun, eta nik ere 23. Postu solido horrekin, ez, sailkapen orokorren, horrezko postu horrei eutsi nien, eta kontentu ez, azkenen, protagonismo puntu bat izan da, gaina ausardia puntu horrekin, eta azkenen sailkapen orokorren de bai, postu horrei eutsi niolako. Bai, itzulian eta indurain orokorren begira, supongo taldeak zapore gozoa hartu du, batez ere jakinda indurain bezperan albiste mikatza hartu zen dutela, Juanjo Orozek berak esaten zuen ez zuela, espero, bueltatik kanpo egotea. Iazkoarekin ez da nahiko izan, edo iazko logikak, kirologikak ez du balio bueltan egoteko, taldeak supongo behar zuela, aste honetan ere zeuen buru aldarrikatzea, golturrean ondo ibiltzeko moduan zaudetela eta Vuelta a Espainian egotean merezi ez zuela. Bai, hoi da, bai, mina intzun egia esan, ez dizu bezurrek esango, ez mina mantzun taldeen erabaki honek ez, azkenen, hiru inbitazio zeuden ez, nolabait igual batzuk ulertuko du ez, rotazio sistema honekin Caja Rural eta Burgos sartzea, eta gero, hirugarren, baina hor ja hirugarren talde bat sartzezan momentun bai genitula gure esperantzak, baina aurretikan ere zozentzut ezan, Q36en mehatxu hau eta sartu altzula, baina italitikan hasten da eta hor beti interesak egon altziela, baina ikusita lehen urten zenolako Espainiako itzulia ingenun zenbat eman genion karrera eta
nolabait sentitze ginean, Espainiako itzulia guri ere zehose zortzigun sentimendu hori bagenekan, eta Juanjo esan zuen bezala, azken momentu arte de, ez ziguten ezer komunikatu minutu bat arte ez goatzen ez gaina, justu Induraineko eguneako soltatzen eginela, babeslek de bai bertan genitula, bai Giantekok, Nafarroko gobernuko ordezkari batzuk bertan zeuden, eta etxe ondoko jendeak ere bertan zeuden, eta nolaiteko golpe bat izan zan ez. Guk gure aldetikan nik ustet kirol errendimendu aldetiken edo kirol arlotiken nik ustet arrazoi guztik eman diteula ez, berriz ere bertan eoteko, baina azkenen zure hor ikustezu ez, naizta gauzak ondoin eta pixanaka azitzen jun eta karrerai aurreko urten hainbeste eman diozun talde bat izanik ere, beti ez dula balio, eta pena da, baina haindikan Indurainen eta nolabait notatzen taldeen punto tristura hoi bezala ez, baina ikusian bezala buru altxatzen de jakin dugu ez, bertan egon gehan txerrendulariok situazioai buelta hori ematen, eta World Tour mailako talde hauei eta World Tour mailako karrera hauetan, aurrez aurre behidatzen talde handi hauei, karrerako momentu garrantzitsutan berriz ere protagonismo hoi hartzen, eta karrera duin eta oso bat iten ez, eta dinamika hontan segitzen deun, eta Espainiako itzuliko antolakuntzaio erabaki hauek hartu ditu nahi berriz ere demostratzen oker daudela eta postu hoi gure izan beharko zula edo hala sentitze dut eta hala seituko du demostratzen, ez? Bai, World Tour mailan azkenean aldarrikatu behar dezue, hor egoteko merezi ez duela. Hau, oker esman dago, itzuli hau izan da zure lehenengo urteko World Tour lasterketa, baina orain arte, eta kontuan izanik, batez ere estatuko egutegian iaia World Tour lasterketak punto pro asko daudela, eta World Tour maila handia dagoela batez ere otsailean, maila ona erakutsita zendekala urte osoan zehar, beraz itzulikoa, agian bai, etxekoa zearen ez, Euskal Herriko itzuliko bigarren Euskalduna izan zaren ez, deigarriagoa da, baina Hurbiletik edo txirrindularitza jarraitzen dutenentzat, Unai Iribarren aurtengo bidea hau zen. Bai, nik usteet, junietatik, afizionatutatik eta profesional pasa naizen momentu hontan ez, urtez urte pausok ematen nahi naiz, progresatzen nahi naiz, patxaraz ez, baita ere, inungo presiok eta sentitu gabe, eta urtez urte geroz eta aurreagoa naiz aurkitzen, lehenengo urte hortan Euskaltelekin igual gehiago iesaldiko saiakera horietan eta ibili nintzen oroitzapen hori daketez, nolabait pixanaka profesional mundu honta amoldatzen ez, bigarren urten pixkoat emaitza gehiago bilatzen hasi nitula, eta nire momentu honak ere eukin ditun eta notatu nun pauso bat aurrera inula, eta azkeneko 2 urte hauetan Baker Farmakin ere pauso horiek aurrera ematen segitzen nahi naiz. Lehen urteko udaratikan aurrea egia esan oso maila politia naiz ematen ez. Esangot ez, azkenen behatzeko lesio hortatiken atean nintzenetik batez ere ez. Goatzena izan Espainiako txapelketa bultatu ginala, gero ondoren Apeninotako itzulin lehenengo 10 salkatu nintzen, Arctic Racea ordizio klasikan ere hemen paper oso polito bat intzun, Arctic Race, gero Espainiako itzulia iritsi izan, eta gero Lankauiko itzulikin ere bikain biribildu nun denboraldia, eta urten de bai bideo horretik hasi nintzen ez, oso prestakuntza hona inun, ondo aurkitzen nintzen, baina esate dizuten bezala, lehenengo esan dizuten bezala, arazo muskular batzuk ere eukin ditu lehenengo karreoitan, eta gian nire uneko euna ezin izan un eman ez, baina deskansatuz eta lan hortan konstante izanik, ematen dunez, hemengo itzulin etxen, berriz ere
dinamika hon horreta bueltatu naiz, eta berriz ere nik uste inoizko mailaik handina eman detela, World Tour maila honetan, ez, hauetan. Tamenik aurrera zer, ze beti esaten da Euskal Herriko itzulia ondo bukatuta, ze ajea pasako zenun seguro egunotan, baina baliatu nahi dezuela beti kajarruala entzun dugu, baita Leker Farman, itzuliak utzitako erritmo hau, urrengo aste honetan Frantzian izango dituzun lasterketetan, Asturiasen, eta horrelako lasterketetan, hor bai kinkan egoteko. Bai, hoi da, nire hirugarren itzulia izan da, eta aurreko 2 urtetan notatu dut itzuliak puntu oso ona eman ditela, eta ondorengo karrera hauetan oso ondo jo naizela ez, eta aurten ere espero dut, ala izatea, itzulia ondoren 2 egun egia esan hilda pasaitu ez, bai. Osea, nik uste denekin hitz egiten eta denak berdin egon gehala eta normala ez, baina ja gaur bertan pixkat pertsonagoa sentitzen naiz, hobeto naiz aurkitzen, eta nik uste hemen Frantzin ostiralen eta larumaten besan sontatuzeko karrera hauetan espero dut aurreko postu horretan ibiltzea ez, berriz ere karrerako lehia hortan, ambiziokin ez, azkenen itzuliko maila honek azkenen segurtasuna ematen dita, eta kontuatzen naizela bertan egon dezaketela ez, aurrez aurre hobenekin, eta bertan berriz ere Iban Kobokin batea eta taldekidekin batea, bertan gongo gara disputatzea inungo kompleju gabe ez, eta gero esan dezun bezala datorren asten Asturiaseko itzulia de bertan izango naiz, printzipioz, ez bada ez arraroik, eta espero dugu udaberri onbatitea itzuliak utzitako puntu honekin. Bai, eskerrik asko nahi, azkeneko galdera egin behar dezugu, gure galdera, saio guztia dakatela, eta ari gara galdetzen eta txernuaritzaren ikuspegia emateko ere laguntzen digu txernuari profesionala zera, orain duela 4 urte jauzia eman zenuen, eta duela 4 urteko ibilbideakin ez dugu dirua zuzenean galdetu nahi, baina jakinda batez ere Euskal Herrian arazo hori dakagula etxe bizitzarekin galdetzen ari gara pertsona guztiei, ea zure lanbideak erraztasun aukera ematen dizun zuzenean etxe bizitza bat erausteko zure inguruan Euskal Herrian, edo nahiz eta profesionala izan, zure soldata duin bat izan, etxe bizitzan kontua ezinezkoa da. Oantxe bertan, profesionala egintan momentun bertan erosteko modunez, ez? Azkenen, oantxe bertan egia esan, behin nahola momentu baten, nahiko nukela etxetik anatea, eta etxe bizitza plan baten naho, eta pausoi eman nahiko nuke, oantxe bertan, ez daket aukerik, ez? Hortako, alkiler modun juteko aukera badet, baina, klaro, neskalaunakin hitz egiten hasten naizen momentun eta esategu, alkilerren sartze balin bagea edo, baina gero urte erdia de etxetik kanpo pasatzeko alkilerroa patzen egoteak de ez diot ikusten inungo sentidoik, eta momentu honetan aurrezten nahi naiz, hemen Ibarra noain ingo dien etxe bizitza batzutako listan apuntatuta nago, sorteo zozketa horren emaitzen zain nago, leisteateako die, horrekin dan, eta bestela pixanaka bilatzen junbarko naiz etxe bizitza bat, 4 urte eta gero nire aurrezki batzuk ja iten noa, eta urten beste berriz ere kontratua renoatze balin bade, eta beste pare bat urteako taula, nik uste hobeto bideratuta ukikotela asuntoa, baina ez zuten bezala. Etxe bizitza plan baten sartuta nago, nire burun hoi badaket, baina bai, berez. Momentuko bizitzeko soldata duin bat irabaztezu txerrindulari bezala, baina momentun ja profesionala izatezean momentutik etxe bizitza baten sartzeko modunez, urte batzuk bai inbar dituzula pauso hoi eman arte. Beraz, elite mailan lehiatzen, soldata duin bat, baina azkenean persona guzti bezala, berdin kirolaria langilea izan, krisi hori, etxe bizitzan kontu hori sumatzen da. Bai, noski. Azkenen aukera gutxi eta oso garestik daude ez, eta esati zuten bezala alkiler baten sartzea ere gure kasun urte erdia baino gehiago etxetik kanpo pasa behar deunen, hola botatza dirua ez diot, holako logika bat edo ikusten, eta
eta bueno, momentu hortan aurreztu eta ea, laizte etxetik alde iteten. Eskerrik asko nahi, eskerrik asko zuei beti bezala gure bideak ikusteagatik, Laboral Kutxari saio hauek babesteagit, eta aurren arte, izan duntza.